aocha.info. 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 Gaur Iruñan udalak eta biok euskaraz dinamikarekin lehen urratsa eman dugu. 140 sinadura aurkeztu ditugu eta bueno, ba hemendik aurrera eskari gehiago bilduko ditugun arren, udalarekiko ditugun harremanak euskaraz izateko ere, ba dinamika honen baitan udaletxearen erantzunaren zai emango dugu orain epe bat. Eta horren araberara, bestelako ekimenak planteatuko ditugu ezezkoaren aurrean, baiezkoaren aurrean, o udalak ematen duen erantzunaren araberako, ba ekimen ezberdinak. Gaurko egunarekin ere, animatzea herritarrak berriz, eskaera horiek tramitatzen segi dezaten, eta udalarekin, daukagun harreman horiek, euskaraz izan daitezen, eragiten. aocha.info. aocha.info. aocha.info.